Kermanek estropezu. Ai, nun daude nire betaurrekoak? Dori zu betaurrekoak. Ai, eskarrik asko, Ni hartu alduzu. Bai, egia esan bai, horrela erortzea ere, ai, eta mina daukat orkatilean. Guazen disertera banko. Bai, ai. Baldar hutsa naiz, ingurura begiratu gabe, ibiltzea ere, ai, bai, lagundu, mesedez, lagundu, ai. Autoritxarra, horrelakoak beti niri gertatzea ere, bueno, ni Kerman, zu nor zara? Omar jai. Omar, ni Kerman, algortakoa. Ai, Harrituta edota haserre gaudenean, era honetako esaldiak botatzen ditugu. Horrelakoak beti niri gertatzea ere, edota horrela erortzea ere. Kerman, hartu izotza, azkarra zaindatuko zaizu. Ai, izotza, eskarrik asko, Bai, uste dut, zaintiratua egin dudala, bai. Gainera, Omar, nik ez daukat zu besteko sasoia, Ni ez naiz zu bezain azkar osatzen. Aizu, zu nongoa zara? Senegalekoa. Senegalekoa, ze ondo hitz egiten duzun euskaraz, Gustatuko litzaidake niri zu bezain ondo egitea. Nun ikasi duzu? Talai eskolan. Eta ze ikasgai gustatzen zaizu gehien? Zenketa, futbolian jolasten garelako. Eta futbola gustatzen zaizu? Bai. Orduan hor nota onak aterako dituzu, ezta? Ziur, nik zu baino kalabaza gehiago ateratzen dudala. Ze, euskara azterketa guztietan kale egiten dut beti. Bueno, Kerman, zu oso ongi dakizu euskeraz. Ez pentsa, nik zu adina jakingo banu, Omar. Ze modu zoaz aditzekin, ni oso gaizki. Bai, nik zu bezala pentsatzen dut. Niri adistaulak ezaizkit bat ere gustatzen. Konparazioetan ere, ergatiboa ipini egingo dugu behar den kasuetan. Hala, nik zuk adina jakingo banu, esango dugu, eta ez nik zu adina jakingo banu. Edota, nik zuk bezala pentsatzen dut, eta ez nik zu bezala pentsatzen dut. Kerman, zendaten ez bazaizu ospitalea joan beharra izango dugu. Ai, ospitalera, egia dat. Horrela ibiltzea ere... Ai, izotzarekin praka dana busti zait. Ai, Lasai, baina... lehenago eso hartzea ere. Baina lasai, izatak lagunduko izu sendatzen. Bai, hori ere egia da, Goazen ospitalera. Bale, lagundu, lagundu, bai. Ai, poliki, Ni ezin naizu bezain azkar ibili eta. Lasai, lehenengo hanka bat eta gero bestia. Bai, nik zuk bezala egingo dut. Ama, honela ibili beharra ere. Hobeto alzaude. Bai, egia esan hobeto nago, Lasai, jungo naiz ni bakarrik ospitalera, eskerrik asko. Seguro? Bai, lasai. Gerarte, eskerrik asko. Kerman! Gaur min hartu du Kermanek eta ikusi dugunez, haserre gaudenean edo harrituta gaudenean honelako esaldiak erabiltzen ditugu. Adibidez, horrelakoak beti niri gertatzea ere, edo horrela erortzea ere, horrez gain. Konparazioetan ikusi dugunez, ergatiboa erabili behar dugu hala eskatzen duenean. Adibidez, nik zuk adina jango banu. Esango dugu eta ez nik zu adina jango banu. Edo nik zuk bezala pentsatzen dut eta ez nik zu bezala. Eta zuek, Kermanek adina ikasteko, badekizue zer egin behar duzuen, honekin edo harekin, baina egin.